Kaixo berrezale, hortxe utzi dut Alemaniako Sassnitz eta abiatu da nire itsasontzia Trelleborg galdera. Agirreren urratzei jarraiki bitarteko herrialdea izango da Suedia behin betiko riora norabide hartu baino lehen. Lehendakaria baino 75 urte beranduago ur berberak zeharkatuz. Abuztuaren 27an iritsi zen bera eta data horretarako nahi dut egon Brasilen nik ere. Olimpiar jokoen bukararako hori bai ozta-ozta ibiliko naiz, eta hori atzetik dabilkidan sikarioak arrakastarik ez badu bakarrik. Lacht nur, denn euer Lachen wird euch bald vergehen. Errusiako delegazio ere bere horretan riora bertaratuko tezen zalantzantiak egon dira. Nazioarteko Olimpiar Batzordeak nahiago izan du ezin ikusiren egin, gobernuak sustatutako dopina eman izan dela dioten zantzua kontutan hartu gabe. Trumpen aurkako borrokan enegarren porrota da. Eta egia esan, Olimpiar Jokoak pasio gehiarekin jarraitzeak ere errezeloa eragiten du. Rion bildutako odol eta gernu guztia 10 urtez gordeko da. Ezin da gaztertu, erakustaldi emanda urre irabazten duten hainbatek Trumpa egin zutela jakitea 2024an adibidez. Antolatzaileen korrupzioaren kasuan bezala, honekin ere Olimpiar Jokoak sudurrean pizza bat dugula ikustea tokatzen zaigu, akzioaren eta glamurraren atzealdean zer dagoen gehiegi erreparatu gabe. Gurean, espezialista gara ordea, sudurra tapatuta bizitzen. Kebrantau ez osiztu batean egiteko topatzen diren 40 urteko masterrak, asmatikoz jositako trainerak, espida injektatutako idiak, aldrebezkeria kolekzio galanta dugu erakusgai, katolizismoa kirolarekin ordezkatu duen gure herrian. Nik ere, bideo hau grabatu baino lehenago, Whisky on the Rocks bat hartu dut Ferriko tabernan. Bideo grabatu baino lehen hori egiteare dopina izango da noski, baina berriak zorionez ez dit vampirorik bidali oraindik. Aio berriazale! Aio berriazale!